Kaixo guztioi! Datorren larun batean, abuztuaren 29an, ospatuko den naturopatia lanbidearen 8. Euskal Kongresura gonbidatu nahi zaituztegu. Aurten landutuko den gaia immunonaturopatia izango da. Aurkezpen desberdinak egingo dira, non profesional bakoitzak bere ikuspegitik immunitate sistema nola hobetu eta indartu daiteken azalduko digun. Kongresua online jarraitu dezakezue OCN Fenacoren Facebookeko profil ofizialetik. Doan izango da bideonen azpian utziko dizuegun estekan izena emanez. Kongresua goizeko 10:00 hasiko da ongi etorri eta sarrera batekin, eta 7:00 amaituko dugu mai inguru batekin, non lankidez berdinak bizitzen ari garen aldaketa unearen inguruan arituko diren. Egoera honi naturopatiaren bidez nola aurre egin hausnartuz. Gogoratu Facebooken jarraitzeaz eta kongresura doan sartzeko aukera izango duzue beheko estekan klik eginez. Larun batean itxaroten zaituztegu eta espero dugu zuek ere guk zuentzat aurkezpen hauek prestatzen gozatu eta ikasi dugun bezain beste egitea. Agur bero bat!